Tokiko merkataritza gure hiri eta herrietako aktiborik handienetakoa da. Euren eguneroko jardunarekin, bizitza ematen diete gure kaleei eta tokiko enplegua eta ekonomia sustatzen dituzte. Laboral Kutxan, gure alea ipini nahi dugu lokaliarekin, hori horrela izan dadin beti. Saltokien egungo eta etorkizuneko beharretarako erantzun integrala da lokalia. Laboral Kutxaren lokaliarekin leku berean ditugu banka eta aseguru zerbitzu guztiak. Edozer behar dugula ere badakigu non bilatu. Aditu talde bat dago nire izanetara, eta zuzenean aholkatzen nau negoziarako irtenbiderik onenei buruz. Gainera, negozio hobetzeko interes handiko prestakuntza eta ekitaldi digitalak eskaintzen dizkit lokaliak. Eta dena edozen gailutik kudea dezaket, erosotasunez nagoen lekuan nagoela. Saltoki bat baduzu, aintzat hartu lokalia. Zurekin batere irekitzen dugu egunero.